Rafa, zuri ze suposatu dutzu amaraberri sisteman sartzea? Zer lortu duzu pertsonalki eta profesionalki? Lehen aipatu dut nik mai inguruan edo netzat lehenengo gauza izan zen oso ondo hartua sentitu nintzela, eta hori oso importantea da. Eta oso ondo hartua zarenean zuretik daukazun oberen ematen duzu, ez? Eta jartzen zera. Gehien aportatu didana izan da nik uste talde lana, ekipo batean lan egitea, eta nire ustez aberatsena hori da aurrera begira ere, ez? Eta horrekin batera dator sarearena. Eta noski, esan nahi dut, bada neurri batean zuzea, zure zikloan, bada talde lan bat, gero zikloen arteko, mintegian da horrela, eta gero horti pasatzen da sarera. Eta orduan gaur egun nik uste, gaur egun edo, ni iritsi nintzenean ja sarea bazion, sarea da izugarrizko aberastasuna, ez da? Oso polite iritze zait, eta izugarrizko aukera. Eta zu pentsatzen duzu honek sarea, egin duzu saretaz berba, honek pentsaera bat egiten duzkula danok goazela batera eta talde lana eta esan duzunean, eta etorkizunari begira zer ikusten dutzezu, zen nondi joango garen edo zure iritzen? Edo, bueno, nik ere izan nuen erronka handi bat, ni amaraberrira iritsi nintzenean gauzak egina zauden. Baina nik uste norberaren erronka badala egunero zurea egitea. Ez? Eta sarearen erronka nik uste hori dela ere, ez? Geurea egitea proiektuarekin jarraitzea, ze egunero egin beharra dago. Egunero etorriko da jende berria eta askotan esaten dugu. Eta zer gertatuko da etortzen den jende berriarekin da, ez? Ba nik uste gertatuko dela berea egingo dutela proiektua eta jarraituko dutela horretan, ez? Eta ongi etorriak izan dadila, daitezela etorri nahi duten beste guztiek ere. Zen nik uste etorre ere oso irekia izan dela. Amaraberrik erakutsi den beste gauza bada hori, ez, zabalik egotea eta nolabaiteko, bueno, ematea, eta ematea oso importantea da, ze jasore asko egiten da. Eta lehen horremen komentatu dena Carlesek esan duena, ez da? Zelan egiten da, zuk uste duzu, ikastetxe baten hori ilusioa, gogoa, nahia, taldean lan egitea hori, nola pentsatzen duzu bideratu aldo gula? Habe bat dela bizi izatea, eta bizi egiten da, lan izugarria da, eh? Eta nik uste erronka itzela dauzkagula, zuzendaritza taldetan, zuk ere, daukazu, eta eguneroko daukaguna, ez da? Ilusiori mantentzea izugarrizko erronka da. Baina bizitzen den neurrian, eta nik uste hori oso klabe bat dela, ez, kontesto vitala dira, eta eskolare hori ere bada, edo ekipo horiek, ez, bizitzen den neurria erresa da la jaustea, erortze horretan. Orduan, danok hor jausiko garela. Berba egin duzu liderazgoari buruz, ez da? Zuzendaritzaren liderazgoari, bea, ez duzu uste bebai, horrek liderazgo hori zabaldu egin behar dela eta hor uki behar ditugula horrek mintegi buruak, koluna bertebralak sujetatzen duena ikastetxeko martxa eta... Bai, dudik ez. Osea, nik lehen esan dut ausardia behar da, adibidez, nire ikastetxea inaundia izanik zuzendari izatea. Baina, bueno, oso erresa da beste aldetik, badaudelako egitura batzuk eta hori banatuta dagolako eta funtzioak daudelako bakoitza berea egiten dulako. Txingurritegi horretan bakoitza badu bere lana, ez de joaz kaos batean eta horrari da eraikitzen eta jakinea. Gure lana bada, nik uste ezin dugu lautzi, ez, eta gurea lidergoa behar dela, baina bestek ere lidergoa dute eta gainea itzela lana ere.